Gaur elkartegintzaz eta euskalgintzaz berba egin behar dugu. Ongi etorri podcast saioaren atal barrira. Gaur gurean daukagu Pello Zabarte. Pello, ongi etorri podcasten atal barri batera. Eskerrik asko eta arratsaldeon. Hortxe ezagutzen ezaituen antzako, asko ibilitako zara Durangaldean zeu, gazte izan dabe, baina gaurkoz Berbaro Elkarteko kudeatzailea zaitugu. Hori da bai. Berbaro Elkarteak ondotxo dakigu danok, 35 urte bete ditu ala urten, baina zuk 35 baino gitxitxo hau daukazuz. Bai, 27, eta egitza esan lantaldeko gehienok 35 urtetik berakuek gabe bai. Eta, bueno, Berbaro Elkartiek ibilbide oparo bat deko, ibilbide luze bat, 35 urte badielako zeo zer. Eta sasoi horretan, dozenaka, esan bineban, baina 100 pertsona pasaudien modu batera edo bestera elkartien ingurutik, eta bai, gaur egun hainbat gazte bagauz, eta, bueno, posgarri da hori. Bueno, Berbaro Elkartean orduen, 35 urtetik berakoak gehienak esan duzu, orduen, alkarteak behintzat baduko jarraipenik, ez da? Hori da, bai. Pentsako dugu. Hori da, lantaldean gehienak 35 urtetik berakoak, eta gero bazkiden artean danetarik dago. Jente gazte eta familietatik hasite, 35 urte honetan bazkide moduen dauen jentera, eta adin guztietako jentia. Bada momentu honetan besango nuke Berbaro Elkartien altxorretako bat edo. Dana dela, alkarte gintza aipatu dugu, alkarta bera aipatu dugu, zer baino lehen, hasi gaitezen alkarrezketa hasieratik. Zer da alkarte gintza Pello Zabarterentzat? Bueno, galdera potolu izen leike, baina, bueno, elkarte gintza da, edo esango neuke elkartiek diela, norbere herrizetan, norberentzat etekine topau barik, herrizentzat, edo kasu honetan gure kasuen euskerientzat, edo kirol bat ilotute, edo bestelako balixo batzu ilotute, ezta, eiten dan lan hori, ezta, herrigintza bat, azken finean, eta, zorizonez, Durangon eta Durangaldien, hainbat eta hainbat eragilek, eta hainbat elkartek praktikatzen dugune, eta hainbat herritarrek, herritarren lan hori barik, ez legoke elkarte gintzarik, ezta, eta definizio ofizial bat ez dakizen izango litzaken, baina hortik doiela esango nuke. Durangaldean biztakoa da alkarte asko dago zala, beraz, ondorioztatu benke, alkarte gintza sendoa daukala Durangaldiak, baina ez dakitzelan ikusten duzunzuk askotan elkarte gintzari lotu egiten deutzagulako, zorionez alkarte askotan liberatuta esango dugu, ezta? Horretara propio dedikatzen den jendea badaukagula, tartan zeube hor zagoz Pello, baina alkarte gintzak badakar beragaz militantzia. Zelan ikusten duzu Durangaldeko militantzia gaur egun? Bueno, nik esango neuke elkarteak, urte edo hamarkada askotako ibilbide deke, euretako gehienak hasi eta Berbaron kasue bada, ezta? Oso txikitik, ezta? Lan militante horretatik tireka, lan voluntario horretatik tireka, eta ibilbide horretan lortu dabe, besteak beste, igual hainbat langileko elkarteak eukitzea, ez da, liberatuen elkarteak eukitzea. Eta ibilbide horretan, ez da, egonkortze badau, edo artikulatze bat elkarte, elkarte moduen, zerbitzuetan igual murgiltzea dakarrena, ez da, gure kasue bada hori, hainbat udalekin hainbat zerbitzu dekoguz, eta esango neuke, zehozelan oreka bat edo lortu alizen dala, ezta? Badeko guzain bat langile, hainbat liberatu, taldi berien badau zuzendaritza bat, eta beste jente bat lan voluntario moduen egiten dabena bere ekarpena, edo lan militante moduen egiten dabena ekarpena izen Berbaron, edo izen beste elkarte batzuten. Orduan, momentuan esango nuke, badauela oreka bat, lan diferenten artien, izen liberatuak, izen lan militante hori, eta horrek ez dago esan gure, igual korapilloak sortzen ez dienik, ezta? Gaur egungo jendartea nahiko, jendarte eredu zehatz baten bizi gara, balio zehatz batzuk ez da bultzatzen da bezena, eta ez da balioan jartzen askotan proiektu baten alde, ez da, zure denbora librea dedikatzea, ez da, eta beste hainbat kontu igual jartzen die balioan, edo egon leikez baloratu hau, ez da, jendartean, eta joerak horretara jun leikez, ez da,
neoliberalismoa, individualismoa eta abar, baina egolik esan zailtasun guztiak egonda be, esango neuke, hainbat elkartetan egoera polita dauela, eta egoera orekatu bat, lan militante, voluntario eta langileena, apur bat hori dana kontuen hartuta. Nik imaginatzot, horretan importantzia handia izango dauala BPO, alkarte gintzaz berbetan gabizenean, militantziaz berba egiten gabizenean, Euskara alkarte batek horren besteko indarra izatea eta horren besteko giza euna edo tejido humano hain potente izatea, ezta? Euskararentzat ona dalako, ezta? Eredudan alkarte bat euskaragaz lotuta begotea, ezta? Ez dakit, puntu horretera arte kontziente zaran berbarok daukan indarraz. Berbarok eta berbaroren inguruan sortzen den ekosistema guztiak. Bai, nik hilabete gutxi daro edaz berbaron, hori beholan da, baina, barrutik eta ondo ezagutzeko aukera be banabile ukitzen, eta maiatzan 31an euki gendun urte hurrena, eta momentu hona behizen da, igual olako kontuek ondo ikusteko, berbaron, hainbat langile dau, zuzendaritza dau, ekimen konkretu batzutan parte hartzen daben, eta bere ekarpen egiten daben hainbat jente dau, baina horretaz guztiaz aparte badauz eundaka eta eundaka herritar Durangon eta baita be Durangaldean, edo bazkideak diesenak, edo inkluso bazkideak izan barik bere ekarpena edo bat egiten dabena berbaron proiektuaz, Durango euskalduntzeaz eta euskalduntzea eta euskara bultzatzeaz orokorrien, eta hor guztian bai sortzen da komunidade bat, eta esango neuke hori dekola berbarok, hori deke argita garbi beste hainbat elkartek, eta horrekin eiten dabe aurrera elkartiek, momentu bakotxien egolik persona bat, talde bat, baina elkartiek komunidade bat deken momentutik lortzen dabe, aurrera eki, eta holan, 25, 30 urteko jente bat egon leikebe gaur egun, 35 urte deko zen elkarte baten parte izetan. Alandabe, ekosistemaz da komunidadegaz berbetan gabizera, noski norbanakos osatutako, personez osatutako komunidadegaz berba egin behar duguela beharrez, baina berbarok sortu dauan, euskerearen inguruan sortu dauen ekosistemea, asko zarago da. Berbarok esan dugu, 35 urte bete dauzala maiatzean, eta kaso edade hori ez daukonak, ez dau jakingo, berbarok zelako ekarpena egin deutzon Durangori eta Durangaldieri, ez da? Tartean, besteak beste, Plateruena kafeantzokiaren, edo Anboto komunikabidearen, edo Dida diseinu grafikoa arduratzen den taldearen, antzerki taldeak sortu izan dauz, esan gurot, berbaro askoz gehiago izan da, eta askoz gehiago izateko asmoagaz iritsi izan Durangaldera, ez da? Bai, zalantza barik, eta hor dau berbaron bertutetako bat, eukindabena hamarkadetan zehar, ez bakarrik euskeran lanketa soil bat eitea, baizik eta jendarte osua erreparatzea eta ikustea ze eremu irabazi bar dauzen euskerak, eta eremu horrek irabazten dozu zen einean, beste eremu batzutan konpromisu ekartzi, Platerunen kasuan izan leikena, kulturgintzaz, euskeratik, zalantzabarik, baina azken finean kulturgintzaz beraz, proiektuek sortzie, edo komunikabidien kasuen, eraz lehengo, gero Anboto, eta berbarokor jokatu dau papel bat motor izeten, hausnarketa batzuk emon, proiektu bat abiarazteko baliabideek jarri, bat, bultzada hori emon, eta gero bide lagunek topa horretarako, esan egiz izango berbaro bakarrik izen dela esango bageunke, hausnarketa horretan, eta proiektu horren sorreretan beste hainbat jente batu izen da, eta gero lan lortu da, proiektu horrek urtietan zier aurrera jarraitzi, eta gaur egun jarraitzi eremu diferentietan, izen komunikazioen, komunikabidietan, euren kalidadezko lana eitie, eta aldiberian euskeratik eitie hori. Zoritxarrez, Platerunan kasue da proiektu amaierara heldu zana, pena handiz, eta utzune handi bat sortute, orduz geroztik, Durangaldien eta hortik kanpo esango neuke, baina hori bai, hori zendan ikuste berbaron bertutietako bat. Zuk zerraitik hartu zen duen, berbaroko kudeatzaile izateko ardurea?
Batetik igual zirkustantziak edo kasualidadiak badi, ezta? Momentu baten lan eskaintza hori urteten da, gainera gertu jentia ukindot beti, edo langileek berbarokuek, edo berbaron komunidadien bueltat hauen jentie, eta ikusten duzu aukeri, ezta? Batetik hori, zirkustantzia batzuk holan toketan dielako, eta gero bestetik, interesantia iruditu bai, orduan egin neban irakurketie, niretzat interesantia izen zeinken, ez da, zer izen leiken olako elkarte baten parte izetie, kudeatzaile lana, ez da, proiektu diferentietan apuruan murgiltzeko aukera moten dotzune, eta lantalde bateko parte izetie, Durangaldien, ez da, eta bueno, suerte hausan, ez da, aurrera juna izen dela, eta bi kontu horrek izango neukezan, zirkustantzia batzuk igual hausaskuek edo izen leikesenak, eta gero interesa, ez da, olako proiektu baten parte izeteko. Konbikzio propioa. Hori da, bai. Eta zelakoa da berbaroko kudeatzailean eguneroko lana, esan gurot, asko aipatu duzu zuzendaritzan, eta hortik inguruan asko dirala voluntarioak diranak, horrek esan gurako da beraz, askok eta askok euren lan propioak izango da bezala egunean zehar, goizetan imaginatzo batez be, orduan horrek zer esan gurako dago. Berbaroko kudeatzaileak, alegia Pello Zabartek, behar asko egin beharko dauela, arrastiz edo, zelan da, zure eguneroko lana? Bueno, guk bulego ordutegi badekogu, sarrien hainbat eta hainbat, batez igual udalekuei lotute, edo gurasuek etorten diezelako gure gana, hainbat kontu lantzera, galdetzera, edo euskera zerbitzotako bai, eta batez bulego ordutegi horretan jarduten dugu, beratzietatik, 6:30, guardiko atxeden bataz, ezta? Eta saiatzen horreiten alik eta gehizen, baina gero argi dago beste hainbat kontu, arratzaldez edo toketan danien izen bierdiela, ezta? Izen gure proiektu propio batzu garatzen dugu zelako, edo asteburuetan egiten dugu zen ekimen batzuten, edo izen bilera bat, edo beste ez dakize ekimen arratzaldez dela, ezta? Eta egunerokotasune hortik izaten da, eta zorionez hainbat kontu diferentetan nahiko motibagarri zediena, ezta? Izen kulturia ilotute, euskeri ilotute, gazte eta aurren aizialdi ilotuteko proiektuetan, eta eremu interesantiek, gai interesantiek dieselako, eta normalien gainera komunidade bat ilotute, eta gentiaz, eta lan politek, badauz igual beste kontu batzuk, ez da, administratibo hauek edo, egon leikesenak. Leku dana da nago zelakoak? Ezin leikesenak endu, eta horregoen bidie, eta, bueno, apur badanetik, oso askotariko esango neuken. Gaztea zara, zelan ikusten duzu, zeure inguruko euskeren egoerea, gazteen artean? Vale, gaztien artean justu oindala gutxi joan ginen, Durangaldeko ikastetxe batzutera, mankomunidadiaz batera ingendun dokumental bat aurkestera, lanketa bat eitera, eta kurioso esan gaztiei batxilerreko adinen, 16-18 urte, galdetzerakuen ia ze adintartetan uste ben euskera gehizen eiten zala, ezeben euren buru identifiketan adintarte euskaldunena moduen. Esaten, 55, 55, ez dakit, ze hausnarketatik, baina gaztiena da, 16-25 adintarte hori, erabilera altuena dekona. Eta umiekin azterketa askoz gutxia egiten die, baina umiena sarriken hori baino altu hau da. Gaztiena baino altu hau, ezta? Orduen batetik dago hori, erabilera maila altuena hor dagoela. Ezagutzana bebai, zalantza barik, eta erabilera altuena hor dago. Baina gero hori benetan igartzen da kalean? Nik uste baietz, erabilera aldetik badala gehien erabiltzen daben taldea. Nun dau trampa, edo nun dau apur bat mamia esango neuke, gazte batek inguru euskaldun bat eukiarren, eskolan edo herri euskaldun bat dalako, familia dana dalako ez da, garatu leike bere haurtzarue, bere gaztarue euskeratik, baina 16, 17, 18, 20 urte, ez da, deko zen enien, jungo da beste bizitzako espazio batzuk esperimentetan, izen kirola, izen sare sozialetan, ez da, erabilera eta komunikabideek eta abar, lanien hasiko da, eingo dauz lehengo tramite administratibueko udaletxe batekin edo dana dalakuaz, eta konturetuko da horrek eremu guztiek erabatez bada oso erdaldunek diela, ez da, batez be gazteleraz topauko dauz, eta
gaztaroko sozializazio horretan edo helduarora pasatzerakoen jungo da gazteleriaz gero eta harreman gehiago eukitzen, eta sarrien pentsetan ez da helduaru gazteleriaz lotute dauela. Hau da, gaur egun 16-18 urteko gaztiek izen arren 40-50 urte artekuek, baina euskera gehi egiten da benak, oin gaztiek diesenak 20-25 urte barru egin lehike perfectamente gazteleraz euren bizitzako ere mudanak, administrazio, komunikabideak, lana, gazteleraz dieselako. Eta hor daun ikustapur bat mamise. Niri dena dela gertatzen jatan, eta ez dakit holan ikusten duzun, gustatzen jaten zuten nabilena ein batean, naiz eta eremu asko erdaldunak izan, guri gertatzen jakun esaterako, gazteak ginenean, euskerea inposatu moduan ikusten genduala, hezkuntza araututik, eta orduan erderara jotzen gendula, porque era más guai hablar en castellano, no? Da gero, pitintxu ja nagusituten zoazena, baina nagusitu nabiltzu berbetan, 25 urtetik ora, oin guk dekogun sasoian, orduan txazten ginela konturatzen, igual ez da laolan, ez da, eta igual euskalgintza edo militantzia hori, hezkuntza edo derrigorrezko ikasketak egiten zabizen garaian, ez tokula izaten, ez? Eta gero pitike bueltan gatozela, ez da, txikitan igual euskaraz hasi ginen, euskaraz harreman hona eukin gendun, pasatzen da sasoi bat alboratu iten dugula, baina gero barriro bueltan gatoz. Hori ikusten duzu gertatzen dela Durangaldean? Eta irten berbaroren habitat horretatik, zalantza barik, Ni batez bebilina igual 16-25 urte arteko adintarte horretaz, hori dinue datuek, euskaldunena hori dela. Ez da balde handize, esan hori bestotesan, baina ez da balde handize beste adintarte batzukin. Eta zalantza barik, ez da, nera bezaruen imposatu edo formala deritzozun horri sarrian, ez da, musin egiten dotzazu, eta aldi berien badaube beste, ez da, influentzia asko sasoi horretakuek, kirolarizek, ez da, adibidez, edo musikuek, edo sare sozialetan gaur egun influencerrak, ez da, gazteleraz hasten zaiela ikusten, eta badau, ez da, joera aldaketa bat, haurtzarotik nera bezarora, igual gazteleraz asko itera, nik neuk, nire inguruen oindala, mairo mala urte neuk esanien, ez da, eta gero, dinozun moduen, igual, urte batzu pasabala, konturetzen za, ez da, euskeriek, eta hor da beste gakuetako bat, gaur egun, eta Durango eta Durangalde baten bebai, bier da bela, militantzia puntu batetik, edo autopolitiko batetik gutxienez, ez da, normalizazio bat topetako eta euskeraz bizial izeteko, ez da, eta barriro igual, hainbatek hartzen dugu euskeraz bizitzeko autu hori. No se txiko dutzago euskaldunok euskeraren inguruan berba egiteare? Galdera ona, normalizazio erabateko bat edo normalizazio maila oso altu bat dauenean. Eta zoritxarrez horretatik urrun gauz. Guri ez da hizkuntza normalizatu bat, gutxitu bat da, ez da urtien poderioz eta hainbat erabaki eta egituragatik gutxitzen jundan eremu bat, lurralde baten, ez da Euskal Herri zen. Eta azkenengo hamarkadetan hori dana, ez da, Euskalduntze bat bultzatzen gabiz, gure eskubidea dalako, ez da, eta horrekin batera, euskeraz bizidan eta euskeratik, ez da, mundu ulertzen daben komunidade bat sortzeko, ez da. Eta ondinok ere asko dauz, zoritxarrez, ez diena bape euskaldunek, erabileran erronka oso ondize dau, eta nik uste itxiko dotzagule berbetiai precisamente aliketa, eremu asko euskalduntzen dien einien. Baina, helduko da egun hori bai. Eta bien bitartean, berbarotik, zein Durangaldeko elkartegintzatik eta euskalgintzatik batez jarraituko dozue ekinean, ez da pello? Bai, zalantza barik jarraituko dugu horretan. Jente asko daube gogu dekona euskerien alde eta disiplina diferentietan lan eiteko, eta borondate hori dauen bitartien jarraituko dugu. Jarraitu daizuen, humoretik beti irribarra bategaz, eta alkar zainduz euskaratik eta euskaraz egiten, Zeuen beharra badako eta pello, eskerrik asko. Bai, zeuri.
Entzun berri duzun podcasta Gaztedi Durangaldea planaren barruan kokatzen da. Bizkaiko Foru Aldundiak, Amorebi eta Etxanoko udalak, Durangaldeko mankomunitateak eta Ermo eta Maiabiako udalek sustatuta. Anboto komunikabidearen laguntzarekin.